Nafarroako albisteak. Datorren astean funtzionarioen gabonetako aparteko ordainsaria aurreratzearen gaineko akordio bat lortu dezakete talde parlamentarioek. Alderdi Popularrak espero zen bezala ez ezko bozka emango dio proposamenari. Arratza lehon badiru di, azte artean azkenik jakingo dutela funtzionarioek gabonetako ordainsaria jasoko duten ala ez. Esan bezala alderri popularrak ez dio bere babesa emanen proposamenari baina ez dute argitu ordea, onartua izatekotan aur errekurtsoa ezarriko dioten konstituzio auzitegian. Aztertuko ditugu setasun guztia baina gaur ere pentsio dunez mintzatuko gara. Krisi garaian euren diruarekin mila sortzireun familiatik gora bizi dira eta orain pentsioak ez dituztenez gaurkotuko gerrikoa estutu beharko dute berriz ere. Bizitza oso alanean eman ondoren orain zenidei laguntzea dagokie. Altxasuko gehitabi eta goita bat urte bitarteko iru gaztelarri zauritu dira gaur gauean barrankako autobidean izan dako istripuan. Eta beste istripua okordo gertatu da eta beste lau pertsona izan dira zaurituak. Osasunak hiru puntuak behar ditu sailkapeneko azkeneko postuetatik ies egiteko. Biar gorritxoen aurkaria Ernesto Balberdek zuzendutako Valencia izango da. Valenciako taldea sentzazioak berreskuratzeko helburuarekin helduko da iruinera realaren aurka porrot gogorra jaso ondoren osasunak sisietakik esolaren utxuneak izanen ditu. Datorren astean funtzionarioen gabonetako aparteko ordainsaria aurreratzearen gaineko akordio bat lortu dezakete talde parlamentarioek. Alderri Popularra gaur adierazi du ez diola babesarik emango proposamenari eta lege iruzurra dela gaineratu du. Hala ere ez dute argitu gobernu zentrala konstituzio auzitegian errekurtsoa ezarriko dio ordainsaria aurreratzearen proposamenari. Oraindik ez dute erabaki ermori kartu baina Alderdi popularrak argi utzi du kontrako jarrera azalduko duela eta kontrako bozka emango dio laparteko ordainsari aurreratzearen proposamenari. Euren iritziz Espainiako gobernuak agindutakoaren aurkadoa proposamena proposamen hau eta oinarrizko araudia dela gogorarazi dute. El Partido Popular no va a con su firma, no va a avalar con su acuerdo, documento alguno donde tan claramente se esté incumpliendo y se esté manifestando la voluntad y la intención de incumplir con el Real Decreto. A nuestro juicio eso se llama fraude de ley. El Gobierno de Navarra sabe que no está diciendo la verdad cuando dice en su ley foral que se recuperará mediante el plan de pensiones, porque en Navarra los funcionarios no disfrutan de ese plan de pensiones. Y por lo tanto el Gobierno de Navarra ha obviado... algo que es fundamental y que es lo que en definitiva garantiza y da garantías, garantía jurídica a los funcionarios y trabajadores públicos. Nafarroan Gabonetako aparteko ordainsaria aurreratzekotan Alderdi Popularrak ez du argitu errekurtsoa jarriko duten konstituzio auzitegian hori Mariano Rajoyren gobernuak erabakiko duena fera izanen da. Nafarroako gamesa enpresako komisionez obrera zela eta UGT sindikatuek deituta igandean kaleratzen aurkako manifestazio bat egingo dute. Iruñan eta Astelenerako eta Astearterako grebat deialdia egin dute. Gamesak Nafarroako lantokiko berreundara logoita iru lagun kaleratzeko asmoa du. Gamesak duela aste batzuk eman zuen bere planen berri eta sindikatuek esan dutenez, Azken iru asteetan ez da berritasunik izan alde horretatik. Kaleratzeak ekiditzeko asmoz sindikatuek gamesari beste neurri batzuk arditzala eskatu diote. Borondateko lan sustatzeko edota administrazio kontseiluko jukokiren dietak jaisteko besteak beste. Iberiako sindikatuek eutxi egin diote ilabete honetarako deitutako grebari konpainiarekin gaur egindako bilerak porrote egin eta gero. Abenduaren amalau amazazpi mezortzi hori eta hori eta erako egin dute greba deialdia eta mantendu egingo dute. Bilerak ordu bete baino gutxiago iraundu eta ugeteko kide azaldu dutenez, enpresaren zuzendaritzak errefusatu egindu sindikatuen proposamenak aztertzea. Iberiak berregiturak eta plan bat gauzatu nahi du eta horren baitan lau mila bosteun langile kaleratu. Sindikatuen esanetan Iberiaren kudeatzaie kompainia desegin nahi dute ez besterik. Nafarroan paradore bat dago oliten eta bertan ogoita mezortzi pertsonek egiten dute lan. Horietatik bos paradore guztie iragingo dien enplegua regulatzeko espedientearen zain daude hau da langileen euneko amalaua. Gaur Espainia maian greba egin dute, baina jakin izan dugunez, deialdiak ez du eragin handirik izan oliteko paradorean. Pentsio dunei ez dizkiete pentsioa gaurkotuko gobernuak ez omen duelako horri aurregiteko abina dirurik. Ondorioz, pentsio erosketa almena murriztu egingo da eta baita, senide ikasu askotan eskaintzen diotan laguntza ere. Akez gaurkotzeak erosketa almena txikitzea dakar eta ondorioz, kontsumoan murrizketa egingo dituzte pentsio dunek. De otra manera se vive. oye que si ves una cosa bonita, dices, no, no, que no me llega. si te vienen o las nietas van a comer, pues ya haces un esfuerzo y ya menos te llega. No nos queda otra solución, mirar todos los rinconicos de quitar de allí, de quitar de acá y no hay más remedio, hijo, que aprender a vivir, porque si vas a comprar esto, tendrás que comprar esto. ¿Eh? Y a mi marido que no le falte nunca los, la medicación, lo que le tengo que comprar particular, Pentsioak bizitzaren kostuari ez egokitzea pentsiodunek jasaten duten beste zailtasun berri bada. Zekasu askotan pentsiodunek langabezian dauden seme alaba eta bilobei laguntza eskaini behar izaten diete. Antes de este momento ya ocurría que si vamos a comer tal día, que si vamos, pero es que ahora dependen, nos están haciendo unos abuelos esclavos, pero no esclavos de los hijos, esclavos del Estado. Urteak daramatzate etengabe lanean eta behin erretiroa lortuta, orain laguntza eskaintzea eskatzen zaie, euren atxeten alde baterautziz. Imitos abuelos lloran, yo los he visto llorar. Porque no pueden hacer las ilusiones. Pensaban que al llegar a ser mayores iban a hacer su vida, ¿no? Que rico aguijago esto esa posible, tratar de salvar a Tirélaogoratus, movilización que quité con Lo que tenemos que estar activos, tenemos que juntarnos con la gente, la unión. Si no estamos unidos, no vamos a hacer nada. Gobernuak pentsioen gaurkotzea bertan bera utzi ondoren, orain kontuak ateratzeko garaia da, eta murrizketekin nola moldatuko diren erabakitzeko unea elduzaie baita pentsio dunei ere. Altsasuko hogeita bi eta hogeita bat urte bitarteko irugazte larri zauritu dira gaur gauean barrankako autobidean izan dako iestripuan. zuten kotxea errapidetik irten da eta irauli eginda. Irugazteak naforrako ospitale komplezura eraman dituzte. Baina hau ez da istripu bakarra izan gaur goizean beste ez beharra gertatu delako kordobilako biribilgune batean. Iru kotxe haien artean furgoneta batek iestripua izan dute eta ondorioz lau pertsona zauritu dira hauek ere ospitale hospitale eraman dituzte. Datorren astelenetik aurrera giza eskubideen astea ospatuko da. Hori dela eta hainbat elkartek bat egin dute hitzaldiak eta zin erakustaldiak antolatzeko giza eskubideen inguruan eztabaida egin al izateko. Ospakizunaren testu inguruan krisi garaian sektorea ulene jasaten duten bazterkeria salatu dute. Eskubide sozial, ekonomiko eta kulturala giza eskubideak dira oraindik ere. Ala gogorarazi nahi izan dute hainbat kolektibo krisiak dena itzutzen duen garaio honetan. Gobernuek ezarritako murrizketen kontra agertu dira horiek ongizatearen estatuarekin bukatuko dutelako eta aulenak bastartuak eratuko direlako. Se está hablando constantemente de criterios económicos y de, y de ahorro económico, pero entendemos que, que tiene que haber otra forma y que de hecho hay otra forma de... de de hacer que este sistema sea sostenible no pasando por recortar justo los derechos fundamentales que deberían blindarse. Kezkagarria iruditzen zaie egoera irregularrean dauden pertsonen egoera. Salatu dutenez, gero ta gehiago jartzen dizkiete egoera bideratzeko eta kanporatuak izateko arriskuak sortzen duen beldurrarekin bizitzera behartuak daude. La justificación de cada uno de estos recortes creemos que que se ha ido o sea, se ha, ido haciendo más perversa si cabe que antes, ¿no? Aulenen sektoreak bazterkeria jasateko arriskuan daudela salatu dute. Krisiaren eta murrizketen eraginez milaka pertsona daude gizarte bazterkeria sufritzeko arriskuan eta premiazko beharrak ase ezinik. Krisiaren ondorioz sortzen ari den gizartea gero gizarte zatituagoa dela ohartarazi dute. Klinika Unibertsia de Navarra herri etxeak instalazio berriak estrenatuko ditu. Larrialdietarako areto berria egin dute, zegoena berrituz eta handituz eta teknologia berrienekin abian jarriko dute. Instalazio berria hauen erronka nagusia itxaronden murriztea izanen da. ...hoy niñotu baño leen en retajas o y ...eta mediku adituaren gana bideratu epe laburrean. En todos los servicios de urgencias hospitalarios... ...ha ido aumentando tanto el número de urgencias... ...como la necesidad que tiene el paciente... ...de poner solución rápida e inmediata... ...al problema de salud que tengan... ...sea un, paciente, un problema de salud realmente grave o algo más leve... ...pero en general se tiende a tolerar peor el, el estar enfermo... o ...el presentar algún tipo de dolor o de problema... ...y entonces ahora se acude directamente a los servicios... De urgencias en busca de una respuesta. Areto berria egiteko zegoena berritu eta handitu egin dute eta 1 metro kuadroko azalera gitu diote adresdian zegoenari. Un motivo de consulta muy habitual en los servicios de urgencias es el dolor torácico. cuyo diagnóstico puede oscilar entre un problema absolutamente leve de origen muscular o un problema muy grave coronario o de la arteria aorta, etc. Y por ejemplo, hoy día se puede, en determinados casos de dolor torácico, puede estar indicado la, la realización de un TAC de alta resolución que nos permite, en una misma prueba que se realiza en 5 o 7 minutos, eh, hacer un despistaje de tres patologías muy graves, como puede ser un neumotórax, un derrame pericárdico, eh, problemas coronarios o problemas de, de la raíz aórtica. Areto berriak banakako bosbeak eta gela izanen ditu bakoitzak bere komuna propioarekin. Horretaz gain lau boks eta itxaron gela bat eraikidituzte. Donostiako udalak erretiratu egin du kontxako ondartzan hiltzen balea eta une honetan kudeaketak egiten ari dira gorpua Asturiasko museo batera eramateko. Animaliak lore tope parean agertu zen azte azkenean amabos metroko balea da eta akuariumeko adituek diote azken egunetako denboralearen ondorioz iritsi zela donostiara. Animalia zere bat da hau da munduko bigarren bale mota handiena. Iazko abustuaren 26an 15 metroko bale bat hilik agertu zen Zarautzen Osasunak hiru puntuak behar ditu sailkapeneko azkenengo postuetatik ies egiteko. Bihar gorritxoen aurkaria Ernesto Balberdek zuzendutako Valentzia izango da. Osasunak zizietak ike solaren utxuneak izan ditu partida honetan. Osasunak golada onari eutxina idio eta horretarako etxean indartsuak direla erakutsi behar dute. Garaipenarekin jarraitzeko aukera bikaina izan dute bihar gaueko amarretatik aurrera. Gorritxoen taldea konfiantza zago. Bueno, dauzela hobeto, baina ez oingo aztien, ez? Ja, azte biroiru ikusten da jendea hobeto e, dauela, entramentuetan alegre haue, eta ez da bakarrik e, urten doguleko horti betik, ez? Da, ba, beste modu atera jolasten doguleko, sinistu jendoguleko etxo zu, etxo eta horrega etxe hobeto gozela. Garaipena lortuta osasuna sailkapeneko erdiko postuetan jarriko litzateke, baina porrotarekin berriro jaitxera postuetan sartzeko arriskoa izango luke. Aurrean entrenatzaile berria duen Balentzia taldea izanen dute, balberderen etorrerak eragina izan dezake Balentziako jokalarien e, entrenatzaileen aldaketaz, ba, beti esaten dugu ez, iguelenengo partiduek aldatzen da zer, Ba, jokalariak e, euren burue bakotsak pentsetan dago ba, aldotela jolastu, ez da benak jolasten, jolasten da benak esaten dago ostras, dator ba, entrena baina horre, horre, horre ba, die iru lauazte, ez da eta oin gauz hor momentuen, ez dakit, zelan, urtengo daben. Ernesto Balberdaren mutilak sailkapen nagusian amabigarrenak dira emezortzi punturekin, baina Europako postuetara etara urbiltzeko alegin egin beharko dute. Balentziak txapeldunen ligak onorgia jokatu zuen aste artean eta itxuras taldean ekatu alduko da irunera. Ja, oin, hil ebizienero lakobaten ez e, beste pentsamentoik, bakarrik, mol, ligan eta puruak kopan bai, eta nipentzat aldatu ingo dila eta talde bezala bebaik be, aldatu ingo dela, ez, eta hemendik aurrera konpeti du obetu ingo dabila, eta gatsa guzti ingo dela, eurei irabaztia. Ira Sisi Masud, Nino eta Kike Sola lesenatuta daude, eta Mar Bertran eta Etxaide deialditik kanpo utzi ditu Jose Luis Mendilibarrek. Larun bataren lehenengo partean zerua odeitzu egongo da noizbeinka euria egingo du eta elurko eta mila metro inguruan egongo da. Arratsaldean ostarteak zabalduz joango dira baina temperatura maximoek bera egingo dute Gure aldiarekin, bago azmi gurekin egoteagatik. gati ikaste izan naio?